ikusi duzuen bezala, datu asko, agian ino gehiagi lapitzaldia komentatzeko, baina merezi du dena ikustea, bisio orokor bat izateko, eta gero debatetan normalean manipulazio izugarria dago, eta bintzat oinarria hor sendo izateko, horretaz gero komentatzeko. Nik gauza batzuk azpimarratuko nituzke, hasieran esan dut hori lan hau egin genuela, herri batzutan, eskatzeko bere ospakizuna zela eta, 800 urte urrenaren ospakizuna edo, herri horiek zeintzu ziren. Zango izuen, Agurain, Segura, Kanpezu, Ordizia, Tolosa, Hondarribien, beste prozesua, baina baita ere sartzen zen hor. Mentalki ikusten badituzue, marra bat egiten dute. Denak daude kokatuta, urte berean, 1906an, zer ospatu da horren, 2006an, jaso zuten Karta Puebla edo hiribilduaren forua urte berean, eta marra bat egiten dute, ze marra? Nafarroarekiko, Nafarroa berriarekiko, esan dezagun, frontera. Sortu zuten frontera berria. Zer zen nahi du horrek? Lehenago dena Nafarroa zela eta Gaztela hori konkistatzean, herri bat satitzen zuela eta indartu behar zuela zatiketa hori. Hor, datu horien artean baita ere agertzen dira gauza batzuk signifikatiboak. Adibidez, Donostiko foruan, hori lehenago eta Nafarroako erregeak eman da, bere garaian, gerra izan gabe, horretik eta hori, Donostia sortzen denean, Nafarroako erregea markatzen ditu eta esaten du, herritarren eskubideak hauek dira eta zaitzak, naiz Frankoa, naiz Nafarrak izan. Bertako jendea, Donostia aldean, Franko edo Gaskoi asko zeudela, hortik datoz izen asko, Akfak bera, Aiete, Monpaz, olako izenak, Frankoi asko. Garai hartan Gaskoiak etortzen ziren deituta gehien bat, artisau onak zirelako, garatuago, pertsatuta zeudelako. Eta orduan, etortzen ziren deituta eta, eskubide eta privilegio batzukin, Frankoak. Eta besteak, bertakoak Nafarrak ziren. Donostiako biztanleak Nafarrak ziren. Eta airekiko esaten duen bezala, Euskaldunak, bai Bizkaian, Bizkaian eta Araban, berotzen direnean, Nafarrak, bertako biztanleak Nafarrak ziren. Zergatik, estatua Nafarroa zelako eta biztanleak Nafarrak. Gero ere, hizkuntza aldetik ere, beste dokumento bat, Nafarroan hizkuntza lingua navarronu eta hori datorre bat. Orduan dato dago, Euskaldunen estatua Nafarroa izan dela. Hortik, atera daitezke ondorio asko, nik laburki eta azpimarratzeagatik nik esan duke. Ikusi badituzue gainetik, baina hor daude, mapak. Gaur egun buruan daukagun Euskal Herriko mapa kulturala, instituzionala ez dago, da Nafarroa, garai bateko Nafarroarena. Gutxi gora bera, gauza bera. Nafarroa garatzen denean, historikoki, Euskaldunak zeuden tokietan, lurralde horiek berreskuratzen du, musulmanen kontra, frankoen kontra, eta hori egiten da. Nafarrak edo instituzioak edo erregeak legitimidadea zeukaten, bertako jendea estatu horrekin zegoela. Hori kurioso da, eta prozesu hori historikoki ematen da beti, eta errekonkista garaian baita ere, Euskaldunak ez zuten parte hartu, iaia, baizik eta bakarrik bere lurraldeak berreskuratu arte, beste kultura zutatelako. Gero, Gaztela eta hori beste prozesuak dira. Baina, importante nera aldetik, eta gaurko irakurketa batetik, da, azteko historia oso desitxuretuta daukagula, horren kontzientzia zogula izan, Euskaldunak independienteak izan garela, Nafarroan, gure artean mit hori dago, Euskaldunak independienteak zirela bere lurralde historikotan, eta bere borontate Gaztelarekin hitzarmen bat egin zuten, eta hortik forua hori, guzti hori gezurra da. Guzti hori asmakizun hutsa. Da, Garibai
gehien bat sortuta, bere foruak defendatzeko eta bultzatzeko eta indar emateko eta nolabaiteko legitimitatea emateko. Baina guzti hori, bersio hori, erabat faltsua da. Herri bezala Nafarroan izan dugu gure lurraldea eta lurralde hori apurtu da, zatitu da, gerren bitartez.